Hamaika bikotek primeran egin dute euren lana, gero arte tripako minei, gero arte izterdiei, eta orain ere atzekaldean dauden 3 personen lana edo txanda iritsi da. Izan ere, bereiek erabakiko dute txapelketa honetako sailkapena zein izango den. Baina, bereiek lan hori egiten duten bitartean, lehenbiziko 6 bikotei oholtzara etortzeko gonbita egingo diogu, izan ere, fandango eskeniko bai digute. Beraz, Betoz, Julian Rodríguez eta Mali Otegi, Lander Campos eta Izea Ormaetxea, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga, Mikel Subinas eta Miren Ibarzabal, Imanol González eta Jone Mendiluze, eta Iker Sanz eta Lierni Kamio hobe guztiak, fandango eskeniko digute. Txalo bero bat, mesedez. Mila esker guztiei, eta ondorengo bikotei, gure ongi etorri eta txalo baita ere, izan ere, harin-harina eskeniko baitigute. Hain zuzen ere, Diego Duran eta Eneriz Manzisidor, Asier Iriarte eta Anel Urruzola, Beñat Mendizabal eta Saioa Etxabe, Beñat Monforre eta Naiara Larrañaga, eta Xabier Leonet eta Izar Etxeberria hementsa dira, eta beroek harin-harina eskeniko digute. Txalo bero bat!